Kaixo, ni Iñaki lasa naiz, hogeita zazpi urte ditut, handoain dik nator, Gipuzkoatik, e, eta komunikazioak ikasi nituen, eta hor dutik e, kastari bezala lan egiten dut, e, berrian. E, kirola oso, oso kirolzta naiz, e, guztoko dut kirola, e, eta olimpiar jokoak edo paralimpiar jokoak ba, dira gorena bezala ez, munduko proba garrantzitsuenak eta Horrelako proba bat e, bertatik bertara jarraitu alizatea izatea bat laxim eta gazta esker ba, oso aukera hona da.